baina kontuz abarka honi ez ezan haupa, honek igual bertzotan erantzungo dauka. Rarai, lararai, lararai, erantzungo dauka. Baina honek ez dauka nahikoa interes. Neska hau begiratu kamerakin errez. Grabatzen da bildena errez berez, nun eskegiko dozuna bitxau mesedez. Larai, laralai, laralai, abitxau mesedez. Gabilau benetan, non eskegiko dauen ez ezan brometan. Zugaz maiten ikuta ikusten dut bertan, ta eskegiko zaitu lobelako hormetan. Rarai, lararai, lararai, lobelako hormetan. Ba holan izaten bada, niretzat perfecto. Baina lan asko duzu neska egiteko. 110 kilona izango eta lepo, hiltze asko behar da ni eskegitzeko. Trialai, lararai, lararai, ni eskegitzeko. Ez da erreza gero, honi emoten buelta. Kontuz jarri badozu, gaur abarkaz meta. Baina lortu behar dau gaur zure arreta. Aterki eta guzti etorri da eta.